Oain, ona daukena da, gizartea osatuko dela, eta arrakastatxo izango da dudik ez dudiaria. Ikustea iritsi gara, ez? Baina oain hori ondo lotu behar da. Claro, ia lentzan ea osatuko genduken, oain da ez desbordatzea. Oain da gai izateak eratxukun baden guzti hori ondo organizatzen. Saiatu ginen iken oinarri bat, aldik eta erpin gutxinazoken oinarri bat ekia. Zerrat izate oso zalek eta ohituta gaude, edozein iskina eta edozein ertzetan kateatu eta aitzaki bezala erabili edo eta pausok ez emateko aitzaki bezala erabiltza, ez da? Hau da, alik eta borobilena, alik eta oinarrizkona, oinarri bat jartzea zen asmoa. Herri bagara, eragetzo eskubidea eta herritarron garaia da, kitxo. Guk esaten duguna da, Euskal Herritarrak erabakitzeko eskubidea daukagula. Eta guk, gure asmoa da, Euskal Herritarra hori, 3 milioi biztanle hori, jarrera bat barreneratzea. Pertsona batek jarrera hori barrenota daukena, o ez daukena, bi norabide diferente hartzen ditu bizitan, ez da? Orduan hori da, gure esku jarrera bat barreneratzea, etorkizuna gure eskutan dagoela, ez da. Guretzako Eskozia iparra, eta Katalunia da ipar horretara iristeko adibideetako bat. Baina guk Euskal Herritarrak gure adibidea sortu behar dugu. Garai hartan ikusten genduen, guk Euskal Herritarrak bizi gendula gai hau utopio bezala. Posible da 11.000 kilometrotak Quebec izeneko leku baten behin ez bi aldiz egin zuten erreferendum han sortzen inertziarek gure ganetzun egin izan. Oen dela 5 urte izan zen Groenlandian. Arek ez zegoen gure eragin. Europan ikuste hori. Eta guk izaten genuen 2007 urtean, 2010 urtean ez zela gertatuko 11.000 kilometrota. Etxen gertatu bertzela Europa zaharren gu bezalako nazio batek, o herri batek, bere etorkizuna erabakiko zula, ez da. Guretzako 2014 urtean mugarri historikoa izango da. Erresumatun, 20. mendeko superpotentzi badan bezala, era eredugarri hortan, bere eskualde batek, bere eremu batek, bere etorkizuna erabakitzen ustea era eredugarri hortan, guretzako adibide hori hain da garrantzitsua, adibide hortatik aurrea mundu mailan estatu batek bere pedigri demokratikoa izan dezan, izango da exigentzia askoz ez zorrotzago izango da adibide hortatik atze izan da baino. Hau da, gu bezalako gizarte batentzako aukera paregabea da adibide hori. Hori da daukagun aukera, ez da? Aiztek aprobetxatzeko da demokrazien norabideen pauso gehiagoan dituen gizarte baten balore demokratiko hori guregan eragiteko aukera daukagun 2010 urtean, ez da? Izugarri da nola edatu den. Hau da, guk oen dela 11 hilabete, aurkeztu genduren fiko ban, ekaina 8, sinatuko genduke 11 hilabete ondoren dinamiko honek izan duen zabalkunde izatea. Zare guk hemen ez da ezer kasualitate etortzen. Hemen da, horrea balin bazoaz lortu ikin dire gozak. Orduan, hau zen gure topa, ditxegia gure topea, ez? Ia esan dezaku, Araban 8 batzorretik gora daude, 8 topagonetik gora, Naparron 20tik gora, Gipuzkoan 55tik gora, eta Bizkaian ia 60 daude. Hau da, Euskal Herri mailan, Hego Euskal Herri mailan, eta iparraldene hasita daude ia. Baina Hego Euskal Herri mailan gertatu dana, izugarri da. Gu esan dezako, ekaina 8 zai egon be, eta zai egon besan baloratu gabe zeman 1000 lagun oze arrakastatxo edan, esan dezako, gaur hon esan dezako gure esku dagoen dinamika arrakastatxo izan dara.